Normaltasunaren bidean pauso garrantzitsua emango du Nafarroak ostiral honetatik aurrera. Indarri gabe utziko ditu izurriari aurre egiteko asmoz, edukierekin, ordutegiekin eta jende bilerekin lotuta Nafarroko gobernuak hartu zituen neurri murriztaile guztiak. Hala ere, indarrean jarraituko dute prebentzioarekin lotutako neurriek, hala nola maskararen erabilerak. Pandemiaren egoerak Hego Euskal Herri osoan egin du hobera, nabarmen gainera, herenegun 125 kasu zenbatu zituzten eta 100%koa izan zen positibo tasa. Lurralde arteko kontseiluko osasun publikorako batzordeak hori horrela gaur erabaki du estadiotako edukiera murrizketak malgutzea, gehienezko okupazioa 100%koa ezarri du esparru irekietan eta 180%koa esparru itxietan, baina momentuz Jaurlaritzak neurriei eutsiko die. Bestelako neurriak arintzeko Euskal Autonomia Erkidegoan goizegi dela esan du Bart Miren Basaras mikrobiologoak gakoak saioan. Nola ikusten duzuzuk Nafarroko gobernuak une hauetan erabaki hauek hartzea? Nire iritzez uste dut oraingoz pandemia baten gaudela. Datuak egia da hoberantz doazela, astez aste, baina uste dut oraingoz goizegi dela neurri guztiak guztiz lasaitzeko. Horrek zer esan nahi du? Esan nahi duena da Nafarroan jadanik leku itzi guztiak gainezka egon daitezkela jendearekin eta ez dela egongo inolako arazorik, naiz eta musukoa erabili gainezka egon daitezkela. Nik uste dut hori oraingoz pizka bat harritzeko gauza bat dela, ez da. Kaixo guztioi eguerdion eta ongi etorriak gurean gaur magazinera. Egunero legez, Deustuko estudietatik ari gara, zuzenean, eta hemendik eta ordu bitardiak bitartean, Euskal Herrian zein munduan gertatutakoak azaltzen saiatuko gara, informazioa, analizia, entretenimendua eta iritziaren bitartez. Iraiak 29 ditu, asteazkena da eta esan bezala egoera epidemiologikoak hoberantza egiten ari da, Hego Euskal Herri osoan, eta gauzak horrela datorren astelenerako iragarri dute Labiaren batzorde teknikoaren bilera hori. Horixe izan da Inigo Urkullu lehendakariak aurreikusi duena, baina hala ere ez du esan Labiaren teknikoaren azken bilera izangote denik ala ez. Printzipioz batzorde zientifiko teknikoa batzartu behar da eta bere irizpena eman behar digu, beraz datorren astean izango litzateke. Bilakaera positiboa izaten ari da, baina tentuz. Hau ez da guk bakarrik bizi duguna, mundu mailako pandemia bat da eta mundu mailan zer gertatzen ari denak ere eragina izan dezake, oraindik ere etorkizunean. Gotzone Zagardi osasun sailburuak ere azpimarratu du, oraindik ere egun batzuk falta direla larrialdi egoera amaitzeko, baina Nafarroan bestelakoa da egoera. Nafarroan bai ostiraletik aurrera altxatuko dituzte neurri murriztatzaile guztiak, Josu Ganuza, Iruñea. Nola hartu dute ostalariek berri hori? Atseginez hartu dute, baina ez dira erabat pozik agertu, komunikatu batean, tartean, dantza lekuetako patronalak adierazi du naiz eta irekiera baimendu, oraindik ez direla fidatzen bihar publikatuko den foru agindu horrek izango dituen zehaztapenez, eta gainera pandemia hasieratik eskatu dutela erreskate plan bat dantzalekuentzat, eta momentuz hori ez dela iritsi eta ez dela ikusten zantzurik hori iritsiko denik. Ostalariak bai, pozik, eta beraz herritarrak ere. Bai, itxaropenerako bide bat zabaltzen da nola bait, ezta, eta ez dakit agian aurreikuspen handiegia egitea da, baina hurrengo egun urterako barkatu Sanferminak agian egongo dira baita ere. Bai, zuhurtziaz mintzatu zen atzokoan txibiteren iragarpenaren ostean, izandako erreakzioan Enrique Maia alkatea, baina positiboki baloratu zuen Nafarroko gobernuak emaniko aurrera pauso hau, eta Sanferminei dagokionez, aurreko astean iragarri zen, Sanferminetako buzoi parte hartzailea martxan jarriko zuela udalak aste hauetarako, eta horregatik parte hartzea hasi da egiten, bere herritarrek bere ekarpenak egin dituzte, eta peinek atzokoan ere positiboki baloratu zuten festak egoteko itxaropena 2022 urte honetan, urrengo urtean, eta baita ere, zuhurtzia mezu bat ere zabaldu zuten, izan ere, orain arte ikusitakoaren arabera, gauzak egun batetik bestera alda daitezkeelako.
Mezu horrekin beraz, eta bestelako gaiei helduta, Nafarroako gobernuak arrazakeriaren eta xenofobiaren aurkako plana prestatzen ari da, baina aurretik diagnosi bat egin du. Zein da argazkia Nafarroan, gorroto delituen inguruan? Nafarroako gorroto delituen tasa estatuko bataz bestekoaren gainetik dago, hain zuzen ere parekatua Euskal Autonomia Erkidegoarekin, baina kezkagarriena da, naiz eta delitu gutxi egon, azkeneko urtean zehar, 2020 urtean zehar, nabarmen igo egin direla, biderkatu egin direla delituak, eta batez ere gazte poblazioaren artean. Gorroto diskurtso eta delituen arteko harramanarekiko kezka azaldu du Nafarroak. Foru agintaritzak arrazakeriaren eta xenofobiaren aurkako 2021-2026 planaren egoerari, erronkei eta aukerei buruzko diagnostikoaren aurrerapena aurkeztu du. Eduardo Santos Itoiz kontseilariak azaldu du plan honen emaitzak Nafarroko jendartean eta erakundeetan arrazakeriarekin lotutako gorroto delituekiko erroko aldaketak aplikatzeko balioko duela. Nafarroa ez da bereziki gune razista bat, baina hobetzeko arlo batzuk badauzkagu. Esatzen gaituen beste gauza bat da, gorrotoen delituen hazkundea da. Europar Batasunak esaten du normalean 20% salatzen direla eta gainerako guztiak zerrenda beltzan geratzen direla. Migrazio politiketarako departamentuak abietutako ikerketak azaleratu du arrazakeria zein xenofobiarekin harremana duten delituek goranzko joera markatzen dutela eta horrek kezka piztu du erakundeengan. Gorakada hau gorroto diskurtsoen zuritzearekin zuzeneko harremana duela uste du kontseilariak. Diskurtso publikoan botatzen baldin badire, astakeri guzti horiek edo gorroto adierazpen guzti horiek, azkenean jendeak zer ikusten du, normalizatzen ari dela diskurtso publiko horrek. Eta horrek ematen duen nolabait inpresioa gizarteari da dena baimenduta dago. Eta ez da nahaztu behar adierazpen askatasuna delitu batekin. Zure adierazpen askatasuna mugatuta dago mina egiten baldin badiozu beste bati. Nafarroako biztanleen 16% inguru dira jatorriz migratzaileak, 108.000 emakume gizon osotana. Ikerketan parte hartu dutenek azaleratu dute lan eta esparru sozialean ongi hartatuak izan direla, baina kosta egiten zaiela talde egonkorretan txertatzea. Tartean ere, atzeman daiteke generoaren eragina nork berak biktimatzat bere burua hartzeko unean. Cómo el género atraviesa otras formas de desigualdad. Entendemos que por su propia consideración de mujeres racializadas y por esa teoría y práctica interseccional pueden ser colectivos todavía más vulnerables o más sujetos a discriminación. Gaurkoan diagnostikoaren aurrerapena argitaratu dute, naiz eta aitortu duten oraindik asteetako lana dagoen, plana aplikatzen hasi aurretik, eta erronka jarri dute erasotzailearen profila osatzeko orduan. Urte amaiera bitarte espero dute Nafarroako arrazakeriaren eta xenofobiaren aurkako plana osatzea. Eta bestalde aipatzekoa baita ere, Iruñeko udalak sentsibilizazio kanpaina bat abiatu duela adinekoen bakardadea sentsibilizatzeko, izan ere etzi izango baita adinekoen nazioarteko eguna. Bai, Leire, ez duk esan duzun moduan, etzi dugu adinekoen zaintzarako nazioarteko eguna eta Iruñeko udalak erakundetatik bultzatutako proba piloto bat egingo du adinekoek jasaten duten bakardade horren aurka laguntza eskaintzeko, babestutako laguntza eta herritarrei dei egin diete Donibanen aplikatzen hasiko den plangintza horretan parte hartzeko eta lehen fase honetan eskatu dute batez ere atzematen badute adinekoren bat bakarrik dagoela edo bakardade egoeran dagoela udalari komunika diezaioten. Desde el Ayuntamiento, en colaboración con la Caixa, estamos impulsando un programa para atender a las personas mayores que se llama Siempre Acompañados. Es un programa pionero porque trata de abordar las situaciones de soledad, generar redes comunitarias y buscar mejorar los lazos y afectos de estas personas que han vivido situaciones complicadas tras la pandemia del COVID.
En el programa Siempre Acompañados lo que intentamos es apoyar a las personas que se puedan sentir solas, ayudándoles a gestionar su soledad con un plan muy individualizado. Y también implicar y sensibilizar a la población, al barrio de San Juan, para crear redes de apoyos y podamos detectar a estas personas. Eskerrik asko Josu Ganuza Iruñetik. Eskerrik asko Leire eta laster arte. Laster arte. Eta bestelako lerroburuak ere gurean gaurkoan. Politika arloan Gipuzkoako batzar nagusietan politika orokorreko saioa egin dute eta Markel Olano Gipuzkoako aldun nagusiak estatus politiko berri baten beharra azaleratu du. Haren arabera, Espainiako gobernuak ikuspegi zentralizatzailea erabili du pandemiaren eta baita ere Europako funtsen kudeaketan eta horrek areagotu egin du estatus politiko berri baten beharra. Gizartearen zahartzea, berdintasuna, erronka demografikoa, migrazioei lotutako arazo humanitarioa, klima aldaketaren aurkako borroka. Gipuzkoako foru aldundia determinazio osoz ari da arazo horien aurrean ekiten gainerako euskal erakundeekin elkarlanean. Agenda sozial horrek, baina berarekin behar du agenda nazionala. Arazo eta desafio horiei izan ere herri gisa erantzun beharrean gaude. Bi ikuspegiak, soziala eta nazionala, loturik doazelako. Desafio horiei guztiei erantzun modernoak eman nahi badizkiegu, gizarte aurreratua izan nahi badugu, ezinbestekoa dugu herri gisa aurre egitea. Bestalde, Eusko Jaurlaritza eta Euskal Herria Bildu akordio batera iritzi dira natura ondarea zaintzeko legea prestatzeko eta ildo beretik, naturaren eta ingurumenaren ildo horretatik, Araban aurreikusita zeuden parke eolikorik handienak ez dira zehaztutako lekuan egingo, ingurumen araudia ez dutelako betetzen. Udane Arbeok emango ditu xehetasunak. Natura ondarea kontserbatzeko lege berria adostu dute EH Bilduk eta Eusko Jaurlaritzak. Mikel Otero EH Bilduko legebiltzarkidaren iritziz, kontuan izan behar da natura ondarea kontserbatzeko legea erabat zaharkitua geratu dela, duela 27 urte onartu baitzen eta berritze bat behar zuen, ingurumen legedi osoa asko aldatu baita. Jaurlaritzaren jarrera eskertzeaz gain legebiltzarkidea pozik agertu da akordioarekin, legearen aspektu asko hobetza lortu dutela nabarmenduz. Maitzarekin pozik gaudela adierazi dezakegu. Proposatutakoaren 3 laurdena baino gehiago onartu zaigu eta ondorioz ontzat ematen dugu emaitza eta lege berriari baiezkoa emango diogu. Hala natura kontserbatzeko koordinazio batzordea sortuko dute udalen aldundien eta Jaurlaritzako ingurumen sailaren parte hartzearekin. Aurrekontu partida zehatzak egingo dituzte eta korridore ekologikoei bultzada emango zaie. Testuinguru honetan Araban azkenean ez da parke eolikorik egingo Arkamon eta Iturrietan. Bertan behera utzi ditu Aixeindar elkarteak martxan jarri asmoz dituen proiektu eolikoak ez dutelako ingurumen baimenik lortu. Aixeindar elkarteak Iturrietan, Arkamon, Labrazan eta Azazetan parke eolikoak eraikitzeko tramiteak hasita zituen, baina Jaurlaritzako hartarazi dio Arkamon eta Iturrietan haizerrotek ingurumean eragin dezaketen kalte ez. Hori hala bi proiektu hauek bertan behera geratuko dira. Mendiak aske plataformatik Jaurlaritza itxurakeriatan dabilela iritzi diote, eta eredu aldaketa aldarrikatzen dute. Orain dela 12 urte ere antzeko egin zuten, eta momentu honetan ari dira kentzen batzuk emateko irudi bat inguru giroarekin edo demokraziarekin edo arduratuta daudela, baina iruditzen zaigu antzerki bat dela, ondo dago ez egitea hor, baina iruditzen zaigu eredua dela arazoa, ez? Labrazan eta Azazetan eraikin nahi diren parkei ordea horiek bide eman die Jaurlaritzak tramitazioan aurrera egin dezaten. Eta ekonomia arloan aipatzekoa Madrilgo ministroen kontseiluak onartu egin duela lan bitarteko gutxieneko soldata igotzea. 15 euroko igoera izango da, hilean 975 euro arte 14 ordainsarietan. Neurria irailaren batetik egingo da indarrean, eta islatuko zaie igoera apal hori Hego Euskal Herriko 74.000 langileeri. Bien bitartean eta 2023 urterako lan ministerioak idatzita utzi du gutxieneko soldata Espainiako batazbesteko soldataren 60% izateko helburua duela, baina momentuz ez du kopururik markatu.
Eta Tubacexeko langileen greba laizter bukatu daiteke. Langile batzordeak proposamen batekin baitio zuzendaritzari, beren borondatez kaleratzea onartu zuten 22 langileen etorkizunari buruz, eta zuzendaritzak proposamenura ontzat hartu du. Eusko Jaurlaritzaren lan sailaren bitartekaritzarekin aritu dira azken asteotan negoziatzen, eta beste bilera bat deituko zain daude langileen ordezkariek, aurreakordioa izan daitekena onartzeko ala ez. Eta bestalde, gaur beste marka bat ezarriko du argindarraren prezioak. Ordurik garestiena arratsaldeko 8:00 9:00 bitartekoa izango da. Tarte horretan, argindarraren prezioa 208 euro pasatzokoa izango da megabait ordukoa. Duela astebeteko datuekin alderatuz, prezioaren hazkundea 8%koa da, eta duela urtebeteko prezioarekin konparatuz gero, bataz besteko prezioa laukoiztu eginda. Bitartean, Eusko Jaurlaritzak 250 milioiko ezoizko inbertsio programa bat aurkeztu du, aurrekontuaren erdia hezkuntza, osasun, kultura eta etxebizitza azpiegituratara bideratuko da. 270 milioi euro aurten hasiko dira esekutatzen. Bingen Zupiria Eusko Jaurlaritzako bozeramaileak hala azaldu du. Bezala dute, gure transizio nagusiei aurre egitea, ezta? Eta ikusiko duzuen bezala laguntzari gehienen helburua da, alde batetik transizio teknologiko digitala bultzatzea, gure inbertsioen bitartez, baita arlo energetiko eta klimatikoaren arloa, eta baita ere osasun eta egoeraz eta eginkizun sozio-sanitarioetan ere sustapenak egitea. Eta bizitzako esparru desberdinak arestitzen doan zen bitartean, bizitzeko gutxieneko diru sarrera urtea amaitu aurretik eskualdatzea nahi du Eusko Jaurlaritzak. Horren zain, hala ere, Julen Bollain ekonomialariak mahai gainean ekarri du beste gai bat, eta esaten du gutxieneko diru sarrera hori ez litzaketekeela nahikoa izango pobreziarekin amaitzeko, eta ordea, oinarrizko errentaren apustua jarri du mahai gainean, hain zuzen, Euskal Autonomia Erkidegoan aplikagarria ote den ikertu du bere bukatu berri duen doktore tesian, eta berarekin egingo dugu bat zuzenean, pantaiaren beste aldean baitugu Julen, eguerdion. Eguerdion, bai. Esan bezala, oinarrizko errentaren beharra defendatu duzu luzaroan, pobreziari aurre egiteko besteak beste, zer suposatuko luke oinarrizko errenta hori indarrean egoteak? Bueno, gauza asko suposatuko lituzke, ez? Oinarrizko errenta egia da batzutan, askotan pobreziai buruz hitz egiten dugun, lotzen dugu pobreziarekin, lotzen dugu zerga sistemekin eta abar, baina bizitzako beste esparru askotan ere eragin zuzena daka, ez? Baina, printzipio, sola helburu nagusia kontutan eukita, oinarrizko errentak suposatuko luke alde batetik, aberastasunaren banaketa bat, birbanaketa bat, ez? Gure herrian aberatsa den 20% egingo lukeen birbanaketa bat beste 80%, eta suposatuko ituzke bi gauza oso direkto, oso zuzenak diazenak, ez? Batetik, guztion existentzia materiala bermatuta izatea, horrela pobreziarekin amaituko litzateke, pertsona guztiak pobrezia atalasetik gora dagoen, o berdina den, diru sarrera bat izango lukete hile guztietan, eta bestalde pertsonei askatasun efektibo eta erreal bat emotia, ez? Ze, behar basikoak kubrituta ditugunean, pertsonak askeak gara gure etorkizunaren jabe izatea, gure bizitzaren jabe izateko, eta gure etorkizunean hartu nahi ditugun erabakiak hartu ahal izateko inorren menpe egon gabe. Horiz izango litzateke, beraz, gutxieneko diru sarreraren eta oinarrizko errentaren desberdintasun handienetako bat, ez? Oinarrizko errenta mundu guztiarentzat izango litzatekeela, ez bakarrik laguntza behar dutenentzat edo laguntza eskatu dutenentzat. Hoi da, azkenian diru sarrera bermatzeko errenta edo errenta minimoak ezagutzen ditugun programak, ez? Hauek diazela, zeitzen dabe? Pertsonai laguntzen diote, pertsona jausten danean, ez? Pertsona behar izan batzuk dituenean laguntza bat, ex post emoten dan laguntza bat eskaintzen diote, ez? Ez ohiko laguntza bat izango litzatekeena, ohikoena demagun, merkatu laboralean enplegu bat izatea eta bizitza hortikan irabaztea izango litzatekeena, ez?
egia da, gaur egun, landunen 13% langile pobreak direla, orduan zaila da oso, gaur egun dakaun merkatu prekario eta malguarekin lana hortikan, bizitza hortikan irabaztea, eta dakau beste aspektu bat dala etorkizunean badirudi enplegu suntxiketan neto bat emongo dala, ez? Orduan, binkulatzea pertsonen subsistentzia edo biziraupena eta lana ez dirudi oso logikoa danik. Orduan, mekanismo berriak bilatu behar diaz, horri aurre egiteko, ez? Eta orduan, oinarrizko errenta pertsona hiritar eskubide bat izango litzateke, guztiok izango genukena, eta ez bakarrik behar izan hori dakatenok, ez? Orduan, azken finean helburua izango litzateke guztion behar basikoak kurritu, guztiok askea izan ahal izateko bizitzan aurrera egiteko, ez? Azkenik bebai ikusi duguna da, diruzarreak bermatzeko errenta modukoak, oraindik pertsonen ehuneko oso handia pobrezia mailan mantentze dutela, ez? Euskal Herrian adibidez, etxe bizitzan ehuneko 20-22 inguru oindiok pobreak diaz, ez? Naizta diruzarreak bermatzeko errenta izan. Orduan, kobertura falta handia izaten dabe, pobrezian dauden pertsonen ehuneko 30 ez diaz sisteman sartzen, eta sartzen direnen 7tik 3 bakarrik irtetzea be, ehuneko 50 pobreziatik. Beraz, azken finan, pobre guztien, ehuneko 35 bakarrik lortzen dabe pobreziatik irtetzea, ez? Eta hau, azken 30 urteetan ikusi dugu sistema hau ez duela funtzionatzen, bere helburuak modu oso baten gutxienez kubritzeko egia da, pobreziaren kronifikazio bat ekiditzen dutela, baina ez da nahikoa pobrezia gure herritikan ezabatzeko. Zuk ikertu duzu, batez ere, Euskal Autonomia Erkidegoaren kasua aztertu duzu, implantagarria ote litzatekeen, eta hori bera da galdera. Egingarria da? Bai, ekonomikoki egingarria da, ez dakagu inolako zalantzarik horretan, behar dana da borondate politikoa, noski. Hoi, gauza guztiak moduan, ez? Normalian politika ekonomikoa lehengo politika da eta gero ekonomia. Hau da, zer nahi dugunek. Arazoak izan ditugu Julen Bollainen konexio horrekin, zuzeneko gauzak aurrera jarraituko dugu, konexio hori berreskuratzerik dugun, baina bitartean nazioarteko gaiei helduko diegu. Barkatu, bai, badugu Julen, eta berarekin egingo dugu bate berriro ere, barkatu Julen, hortze gelditu zara azalpenaren erdian, esaten genuen, borondate politikoa falta dela, baina egingarria dela Euskal Autonomia Erkidegoan oinarrizko errenta hori ezartzea. Hori da, egingarria da, ekonomikoki egingarria da, eta beste herri batzuetan hainbat esperimentu egin diaz, adibidez Bartzelonako hirian, Finlandian, Herberetan, Eskozian, Estatu Batuetan eta abar, eta ikusi ditugu bebai ondorio positiboak dituela. Batik bat 4 ondorio, ez? Batetik ongizate ekonomikoa hobetzen da, bestetik arazo mentalak, ospitaliratzeak eta abar jetxitzen diaz, estres gutxio dakau pertsonok, hirugarrenik pertsonen arteko hartu harremanak interrelazioak hobetu egiten diaz, sakondu egiten diaz, eta hori gaurko gizartean oso importantia da bebai, eta azkenik ikusi da pertsonak ez dutela bere enplegua lagatzen, edo ez dutela enplegu bilaketa lagatzen. De hecho, oinarrizko errenta kobratu dutenak, adibidez Finlandian, urtian 6 egun gehiago dauz lanian ez dutena kobratzen baino, ez? Beraz, ikusi ditugu ondorio positiboa ditula, eta ekonomikoki ere egingarria dela. Mezu horrekin geldituko gara, Julen Bollain ekonomialaria, eskerrik asko oinarrizko errentari buruzko xehetasun guztia hauek emateagatik, hurrengora arte. Eskerrik asko zuei, agur. Eta jarraian, esan bezala, nazioarteari begira jarriko gara, hain zuzen, Hego Amerikara eta Erta Amerikara, betiko lez Bero Satrustegi kazetariarekin, berarekin bat egingo dugu zuzenean. Eguerdion, Bero? Eguerdion. Lehenik eta behin, Kolonbiara begira jarri behar gara, 5 urte igaro baitira bakerako akordio hori sinatu zutenetik, bai Kolonbiako gobernuak eta bai FARC taldeak, baina gaur bertan ere asalatu gaituen berrietako bat izan da Kolonbiako armadak FARCeko 10 kide hil dituela, beraz egoerak ez du hoberantz egin. Antza, oroitzapena besterik ez da 2016an egoera irauliko zuen akordioa zirudiena, oroitzapen garratza eta ezkorra orain arte gertaerak uzten dituena. 5 urte bete dira, zuk esan bezala,
Habanako bake akordioak sinatu zirenetik, bertan herrialdearen gatazka armatuaren egituratzat jo ziren 5 puntu azpimarratu ziren, landa eremuko garapena, parte hartze politikoa, desarmatzea, narkotrafikoa eta biktimen erreparazioa. Egun baina, geldirik dagoen prozesua da, gobernuak gainera oso modu pasiboan erantzun zion akordio hau martxan jartzeari, beraz, ezkortasuna, zaurgarritasuna eta etxipena dira nagusi soldadu hoien eta aldaketaren alde egin zuten politikarien artean. Mexikon ere beste urte hurren bat gogoan, duela 7 urte desagertu zirela Ayotzinapako normalista ikasle horiek, eta oraindik ere erantzun sendorik ez dago. Bai, vivos se los llevaron y vivos los queremos, lema errepikatzen dute 7 urte, justizia eske daramaten gurasoek. 2014an Ayotzinapako 53 ikasle desagertu ziren Guerreroko estatuan, Mexikon, eta oraindik argitu gabe dagoen auzia da, manifestazio batera zihoazen gazte batzuen autobusa gelditu zuen poliziak eta krimen antolatuak. Eta ordutik familiek ez dute, euren informaziorik izan ez dute, erantzunik jaso. 7 urtetan 3 ikasleren gorpuak identifikatu dituzte. 2 gobernu egon dira boterean 2014tik, gainera jomugan jarri dira batetik, Enrique Peña Nietoren gobernuaren informazio ezkutatzea eta López Obradorren hitzak azken honek justizia promestu baitzien familiei, baina aurrera pausorik ez da eman. Eta Venezuelara begira baita ere, Nicolás Maduro ikusi berri dugu Nazio Batuen erakundean, agerraldi batean, eskatuz herrialdearen aurkako zigorre kriminalen, berak esaten duen bezala, amaiera eskatu. Zeintzuk izan dira agerraldi horren gakoak? Bai, Nicolás Maduro, Venezuelako presidenteak Amerikako Estatu Batuen eta Europar Batasunaren zigor kriminalekin bukatzeko eskatu zuen. Pantaila batetik egin zuen, hau da, etzen bertan izan. Estatu Batuetan ospatu zen batzarra eta Madurok 2020tik terrorismoagatik eta narkotrafikoagatik karguak dituenez, etzen agertu, etzuelako atxilotua izan nahi. Gainera gogoratu $15 milioi eskintzen direla atzemateagatik. Diskurtsoan, behin eta berriro eskatu zion Joe Bidenen administrazioari nazioarteko banku sistemak erretinituta duen Venezuelako dirua desblokeatzeko. Madurok amaitzeko adierazi zuen Venezuela halako santzio krudelekin bere hitzetan, etengabeko indarkeria sistematikoa sufritzen duen herrialdea dela. Eta bestalde, Brasilen mobilizazioak eta manifestazioak aurrera jarraitzen dute, Jair Bolsonaro presidentearen epaiketa politikoa eskatzeko. Gainera, ez bakarrik Brasilen, beste herrialde batzuetan ere mobilizazioak antolatuko dituztela aurreratu dute, deialdiak Bolsonaroren epaitzea eskatuko du, ustelkeriagatik, giza eskubideen urraketagatik, zerbitzu publikoen eraispenagatik eta besteak beste demokraziaren aurkako eta bizitza beraren aurkako atentatuengatik. Hori gutxi ez eta genozidioa ere egozten diote COVID-19 pandemiaren aurrean izandako jarreragatik eta eraginkorrak izan ez ziren hartutako neurriengatik. Gertutik jarraituko dugu Hego Amerikan gertatzen den guztia, Bero Satrustegi, eskerrik asko beste behin gurean izategatik. Eskerrik asko zuei. Eta jarraian itzuliko gara, Juan Mari Aburto, Bilboko alkatea elkarrizketatzeko, baina aurretik gogoratu gaur gaueko 10etan altxa burua zaioa ikusteko aukera izango duzuela nola ez hemen 11 telebistan, eta gaurkoan pandemiak zinolako eragina izan duen musikariengan aztertuko dute, aurrerapen batekin utziko zaituztegu, orain arte. Zuek pandemia bete-betean sortutako taldea zarete. Beraz, nahiko data markatua, zuen sorrerarako. Zuentzat zer da? Benefizio bat izan da. Bai, azkenean hori, pandemiak ekarri ditu gauza txar asko en plan eta negozio asko en plan han quebrau, pero al parecer, luego Netflix, Amazon han subido, eta guretzat izan da parekoan, nire ustez. Jendea bazegoen nire ustez irekiagoa proposamen berrientzat, edo algo así, ¿sabes? Bai, negarri, Eta ere erozein motako krisialdik betere eramanen du krisialde kultural bat horrekin ikuste, eta horretan nik uste saio lo nuestro. Nolako izan da garai arraro hau zuentzat? Nik uste sortze prozesuan lagundu duela, etxean egoteak batez ere, ez? Bostok elkartzeko komplikatuagoa izan da. Baina, ez dakit, kantuak egiteko
momenturako uste dut ongi etorri zaigula pixkat stand-by egoera batean egotea. Ekarri ditu pandemiak ere gauza hon batzuk, alde batetik eta igual garrantzitsuena guk nabaritu duguna, da jendea ja ez datorrela kontzertura hortik pasatzen delako, edo badagolako kriston festat eta de paso bada zure kontzertura, baizik eta bada zure kontzertura horretara joan nahi duelako espreski. Beraz ez duzu depresiorik izan edo... Nik ez, baina hori oso pertsonala da, igual beste artista bat baita. Etxean ez baduzu etxetikan ateratzen uzten, ezagutzen ditut baita oso gaizki pasa dutena. Oinentzungo duzun hau, oinentzungo duzun hau, oiukatzen zun auzoak, funtzionariari langileak, tabernariari Eta egunero legez, elkarrizketari helduko diogu eta horretarako gaurkoan gurekin dugu Juan Mari Aburto Bilboko alkatea, eguerdion eta ongi etorri Hamaika Telebistara. Eguerdion eta eskerrik asko. Gaurko albistea da, Jaurlaritzak ez dituela edukierak malgutuko momentuz, kirol zelaien dagokionean, naiz eta Lurralarteko Osasun Kontseiluak horretarako argi berdea eman duen. Zenolako aurreikuspenak daude? Bueno, nik beti diot gauza bera. Guk labian egiten duguna da, labi teknikoen irizpideak hartzea, ezta? Horrezagatik, epidemiologoak, medikuak esaten dutena onartu egiten dugu. Guretzako hori da ibilbide egokiena. Neurriak hartu eta neurriek horiek hartu segun eta ze esaten duten gehien dakitenak. Hori egingo dugu baita ere, segurazki, nik ez dakite oraindik noiz izango da, segurazki datorren astean beste labi bat eukiko dugu, eta labi horretan gauza bera egingo dugu. Hala ere, itxaropenerako batartea ere badago, ikusi dugu baita ere Bilbon, kalean hori bai, bestelako kirol ekitaldi handiak egin direla, ez da triatroia, baita ere Bilbao txirrindularitza. Bai, nola ez, eta hitz bi horiek alde batetik ilusioa eta beste alde batetik itxaropena gero eta gehiago esan behar dugu, gizartean sortu behar dugu giro hori. Erantzukizunez, nola ez, baina ilusioa eta itxaropena. Eta bai, apurka bagoaz gauzak hartzen, triatroia eduki genuen, baita ere Bilbao txirrindularitza lehiaketa, eta datorren astean edukiko dugu Max sariak geure hirian baita ere, eta bueno, era horretan eta ibilbide horretatik jarraituko dugu etorkizunera begira. Agian gehiegi da Gabonetan jadanik pentsatzen egotea, baina zenolako aurreikuspenak edo zenolako nahiak? Bueno, hor daukagu Gabonak, hor daukagu baita ere Santo Tomas eguna, eta, oraindik goizegi da jakiteko nola egongo garen momentu horretan. Guri gustatuko litzaiguke Olentzeroa, Mari Domingi, erregeak geure kaleetan izatea, eta hori posible ez bada, nik bai esaten dut Bilbon, bai Olentzero, bai Mari Domingi eta bai erregeak egongo direla. Bitartean eta kezka handia sortu dute gazten pilaketek eta baita ere botilloiek, Doña Cazilda Parkean ikusi ditugun irudi horiek, eta atzo horretarako bildu zinen besteak beste Josu Erkoreka, segurtasun sailburuarekin, horri aurre egiteko estrategiaren bat bilatzeko, zer da adostu zenuten bilera horretan? Bueno, nik lehenik eta behin enuke esango gazteen arazoa dela. Nik esango nuke gazte batzuen arazoa dela.
Ze, aste buruero, milaka eta milaka gazte, kaleetan ibiltzen dira, gero beraien, bakoitza beraien etzetara joaten dira, eta arazoak sortu barik. Eta gero bai, gero daukagu batzuk, araudiak ez dute onartzen, gure araudiak edo ez dituzte onartzen, eta arazoak sortzen dira. Beitu, geure aldetik ertzaintza eta udaltzaingoaren arteko lankidetza egunerokoa da. Uda honetan, egon gara, hainbeste aldiz, lantzen protokoloak, lantzen dispositiboak, eta baita ere momentu honetan, prozesu horretan gabiz. Ez da atzo batzarra edukitzea, edo gaur geure jendea lanean dago, ikusteko zeintzuk izan behar dira, asteburu honetara begira hartu behar ditugun neurriak. Eta prozesu horretan gaude. Argi daukagu, bai ertzaintzak, bai sailburua eta baita neu, hause ez dala bakarrik behintzat udaltzaingoaren edo ertzaintzaren arazoa. Hori pentsatzen badu txartogoaz. Gu bai, geure ardurea da, geure erantzukizuna, nola ez, eta guk geure neurriak ipiniko ditugu mahai gainean. Baina hau familien arazoa da. Hau heziketa sistemaren arazoa da, eta guztion artean landu behar dugu zer gertatzen ari dan. Hori da egin behar du. Hau izan behar da guztion artean irtenbidea, guztion artean hausnarketa. Guk gure aldetik ze egin dugu azken urte hauetan. Guk momentu honetan esan dezakegu ia 300 polizia sartu direla geure udaletxean, geure udaltzaingoan. Horrek esan nahi du, izugarrizko ahalegina egiten ari garela, Bilboko segurtasuna hobetzeko. Eta baita ere, 7 milioi gehiago udaltzaingoa ordaintzeko. Horrek esan nahi du, udaletxeak eta ez udaletxeak, bilbotarrek izugarrizko ahalegina egiten ari direla segurtasun hobea ukitzeko geure kaleetan. Bai, beste alde batetik, auzoko guztietan zabaldu ditugu eta garatu ditugu segurtasun tailerrak. Beste alde batetik, ertzaintzagaz izugarrizko lankidetza. Ezin dugu ahaztu nola pasaden urtetik ona 2500 baino gehiago isuna jarri ditugula. Hori bai, eta holantze jarraituko dugu. Guk kalean egongo gara, asteburu honetan, gu baita ere isunak ipiniko ditugu, hori duda barik eta argi eta garri esan behar dut, gero kezkak ez egoto, isunak egongo dira, kontuz ibili behar da, horrezagatik, baina batez ere nik ez dut ulertzen aisialdia edo gabeko aisialdia izan behar dela kontrol barik, alkohola kontrol barik edatea, edo molestiak garatzea eta atsedena, auzokidea atsedena hartzen ez ustea, edo ondare publiko edo pribatua apurtzea. Hori da, geure aisialdiaren esanaia, hori pentsatzen dugu aisialdia dela. Nik ez dut uste, eta horrezagatik diot guztion hausnarketa izan, baina gu gure papera beteko dugu dudabarik. Orain arteko izan den, behin eta berriro ikusi dugun irudiak diren, eta erabaki batzuk hartu diren, eta ez bakarri botilloei buruz ari gara, baizik eta baita ere auzo eta kale jakin batzuetan, Bilbon someran esaterako auzokideak kesu agertu dira, gertatzen ari diren iskanbilak eta istiluak direla, eta horri nola heldu? Baina, behitu, gaur gaude eta ja daramagu egun batzuk, somerari buruz berba egin barik. Desagertu da somerako arazoa, pasaden asteburuan edo barikoan uste dut, manifestazio txiki bat egon zala, eta handikona bakarrik berba egiten ari gara, Doña Casilda Parkeari buruz, Pozasi buruz. Gu someran be bagaude, gero eta polizia gehiago daukagu, isunak jarri ditugu, baita ere taberna batzuk salatu egin ditugu, eta holantze jarraitu. Guk someran detentzioak egin ditugu, dudabarik isunak jarri ditugu, eta horretatik jarraituko dugu. Guretzako, auzokideen kexak dira oso bereziak eta oso importanteak. Eta gustatuko litzaiguke,
kexa horiei behar den erantzuna emotea. Baina argi eta garbi eduki behar dugu ezin dugula bazter bakoitzean polizia bat eduki eta pertsona bakoitzen atzean edo ondoan beste polizia bat eduki. Beste albistetako bat azken egunotan, abiadura handiko trena Iñigo Urkullu lehendakariak adierazi duenez, espero da urte honetarako akordio bat lortzea, jakiteko noiz helduko den atzetea bai Bilbora eta bai Gasteizera, atzerapenarekin datorren obra da, diru handia inbertitu den obra da, zein puntuntan da proiektua, zer dakigu honi buruz? Baitu, momentu honetan onartu behar da egindako estudio informatiboa eta hori egiteko badirudi urtearen amaieran egingo dela. Hortik aurrera proiektu konstruktiboa esleitu behar da eta gero obrak esleitzea. Baina argi eta garbi utzi behar dugu zein izan behar den proiektua eta proiektu hori nola landuko dugun. Geure iritzia eta lehendakariena baita ere, lehendakariagaz eta Gorka Urtaran Gasteizko alkateagaz egon nintzen berbetan honi buruz eta plantamendu berbera daukagu. Guk nahi dugu trena lurperatzea, sartzea eta geltoki lurperatuta egotea, bai Gasteizen eta bai Bilbon. Hori da daukagun proiektu bakarra, ez dago beste proiekturik, hori da daukagun proiektu bakarra. Eta baita ere gure pentsakeran uste dugu era egokiena proiektu hori aurrera eroateko eta atzerapen gehiago ez eukitzeko izango dela akordio bat lortzea. Zein izan behar da akordio hori? Proiektu eta obra Eusko Jaurlaritzen eskuetan lagatzea. Hori erderaz esaten dana eta existitzen da figura juridiko bat, enkomienda de gestión bat eitea. Holantze egin da Gipuzkoako partea eta uste dugu hori positiboa izango zala proiektua aurrera eroateko. Beraz, oraindik ez dago oso argi izango den lurpekoa ala ez, zuen borondatea horixe da. Gure jarrera argi dago, proiektua ez da gurea, proiektua estatuarena da, eta momentu honetan nik esan dezakedana da, daukagun marigainan proiektua, bai Madrilko gobernua eta bai gu da, trena lurperatuta egotea abandora arte. Pandemia atzean usten ari gara, ez dakit horrela esan daitekenik, baina behintzat bai lasaitua emango duela. Hori jakinda, ezintzuk izango dira Bilboko udalaren lehentasunak? Bueno, behitu, betikoak, gure lehentasuna izango da beti alde batetik garapen ekonomikoa enplegua sortzeko eta duintasun enplegua sortzeko, gure gazteek behar dute enplegu bat beraien proiektua, beraien bizitzako proiektua aurrera eroateko eta etxe bizitza batetan sartzeko eta horrexegatik geutzako garapen ekonomikoa da oso importantea. Baina baita ere gizarte kohesioa. Geutzako dira txanpon baten alde biak. Eta ez dauz, zuk eta biok ez dugu ezagutzen alde bateko txanponak. Txanponak beti alde bi. Horrexegatik guretzako garapen ekonomikoa ez badoa lotuta gizarte kohesioa gu ez dugu nahi garapen ekonomiko hori. Eta gizarte kohesioa aukitzeko behar dugu baita ere garapen ekonomiko. Eta gero beste alde batetik, auzoak. Auzoak guk beti esaten dugu Bilbo puzzle bat dala. Eta puzzle beteta eta ondo egoteko behar dugu pieza guztiek. Eta auzo bakoitza da pieza bat. Pieza bat falta da edo pieza bat txarto badau, puzzle hori ez dago ondo. Horrexagatik baita ere, hirigintza ikuspuntutik baita ere, gizarte kohesioa edo kohesioa behar dugu kohesioa hirigintza ikuspuntutik. Eta gero pertsonak aurrera begiratu behar dugu, baina inor atzean utzi barik. Pandemian adibidez, etxe gabekoentzako egin genuen izugarrizko alegina. Nik ez dut ezagutzen beste hiria olako jarreragaz. Nik uste dut izugarrizko lana egin genuela edo egin genuela bai gizarte arloan Bilboko udaletxean. Eta gero baita ere kultura. Kultura da
oso importantea. Momentu honetan daukagun mahai gainean Arte Ederretako Museoen ampliazioa, baita ere Euskal Museoaren ampliazioa, eta bai Pabelloi 6ko ampliazioa. Horrek esan nahi du kultura bizi-bizi dagoela geure herrian. Horiek esango nuke geure lehentasunak direla. Baina hori esan da guk baita ere gure proiektu guztiekin jarraituko dugu. Erkin hori guztiei buruz hitz egingo dugu elkarrizketan zehar, baina ekonomia garapenetik hasita, esan duzu hori dela zutabetako bat, zein puntutan da Bizkaiko hiriburua ekonomiaren arlotik? Bueno, izugarrizko atraktiboa daukagu inbertsiorako. Momentu honetan jarraitzen dugu izanez Europatik hirugarren hiria tamaina erdikoa inbertsioa, kanpotik etorritako inbertsioak hartzeko, eta nik uste dut hori berri oso ona dala. Gero beste alde batetik gobernuagaz, Eusko Jaurlaritzagaz bagaude lantzen Zorrotzaurreko parke teknologikoa. Denok dakigu momentu honetan Bilbo ez dala hiri industriala, industria geure inguruan dago, eta geure asmoa da ekonomia berri bat sortzea. Ekonomia berri hori da industria horretarako zerbitzuak prestatzea. Servicios avanzados a la industria, zerbitzu aurreratuak industriarentzako, ezta? Eta hor daukagu geutzako izugarrizko proiektua hurrengo urteetarako lantzeko. Eta hori lotuta talentoa eta ezagutza da edo dira zutabe oso importanteak garapen ekonomikorako. Horregatik lantzen ari gara Bilbao hiri unibertsitarioa proiektu hori. Eta momentu honetan ja esan dezakegu Zorrotzarren daukagula Mondragon Unibertsitatea, baita ere Digipen eta baita ere Europako Diseinuaren Institutua. Baita ere lantzen ari gara Euskal Herriko Unibertsitateagaz proiektu bat Irlan garatzeko. Eta horrexegatik diot talentua, ezagutza, kapaz bagara hori garatzeko, segurazki horren inguruan ekonomi berri bat sortuko da. Zerbitzu horiek izango dira oinarria lanpostu berriak sortzeko agian? Bai, nik uste dut azkenean hori Bilbon izan da. Gure gaztea baita ere eukiko dute aukera beste inguruko industrian eta hain nik esango nuke momentu honetan hain ondo dagoen industria askotan lan egiteko. Eta RIS proiektu horretan nik esango nuke baita ere geure herri bezala, geure ekonomia industrian kokatuko dala garapen ekonomikoa eukitzeko. Industriak badaukagu, horrek esan nahi du, enplegu gehiago sortzen direla eta enplegu hobeak sortzen direla baita ere. Horrexegatik, geure aldetik izango da industria horrexetarako lanpostuak sortu, zertarako zerbitzuak prestatzeko industria horri. Pandemiaren eraginez kaltetutako sektoreak badaude, horietako batzuk dira kultura arlokoak, baina baita ere ostalaritza, ez? Eta gaur bertan jarriko dituzue berriro ere salmentan ostalaritza bonoen bigarren edizioa, nola baita esateko, zen nolako harrera espero duzue? Bueno, olako bonoak beti daukate izugarrizko onarpena, ez da? Danak saltzen dira, eta nik esango nuke izugarrizko laguntza dela sektore hauentzako. Guk pandemia honetan 2 urte hain zailak izan diren, edo esaten ari diren 2 urte hauetan, 31 milioi inbertitu ditugu edo gastatu ditugu sektore hauei laguntza emateko. Merkataritza, ostalaritza, turismoa eta kultura. Eta holantze jarraituko dugu, pandemia ez da amaitu. Gero eta hobeto gaude, duda barik, baina oraindik sektore hauek sufritzen ari direla, ez da. Eta merkataritza kasuan pandemia baino lehen ja ez zegoen ondo. Gure erosketak egiteko ohiturak aldatu egin dira, nire semen ohiturak ez dire nireak bezalakoak, eta interneten bidez eta holantze egiten dira hainbeste erosketak, eta horrek izugarrizko eragina
du merkataritzan. Baina geure asmoa da laguntzekin jarraitzea. Eta espero du bonoak, bai ostalaritzaretzako bonoak, bai kulturarentzako bonoak, ze oraindik be falta dira horiek ataratzeko, eta baita ere atara dugu hotelentzako bonoak izugarrizko arrakasta eukiko dutela. Lehentasunen artean aipatu duzu gazten ongizatea ere dagoela, lanpostuekin lotuta eta baita ere etxe bizitzarekin lotuta, hori bera da gazte askoren kezka, ezta? Gurasoen etxetik joateko ezintasun hori, zenolako estrategia du Bilboko udalak horri aurre egiteko? Baitu, ez da erreza, gure eskumen asko, edo behar diren eskumen asko ez daude geure eskuetan, baizik eta foru aldundian edo Eusko Jaurlaritzan. Baina bitu, nik ondo ezagutzen dut, etxean daukat, momentu honetan etxean daukat seme bat, 27 urtekoa, eta badakit zelako egoeretan dagoen, zelan dagoen lan eitzen, zein den beraren soldata, eta bestea, kanpoan dauena, bakit baita ere zelako alokairua ordaintzen duena, eta baita ere, ze soldata, ze egoeretan dagoen. Horrek esan nahi du, behar dugula estrategia sendo bat. Eta estrategia hau izan behar da, ez Bilbo udalarena, izan da estrategia amankomuna, aldundia, Jaurlaritza eta udalen artean. Geure asmoa da, alde batetik jarraitu babes etxeekin. Gure babes etxeen tasa Bilbon Espainiako altuena da. Hori datu on bat da, baina ez da nahikoa, jarraitu behar dugu. Eta Bilbo nahiko txikia da, ez daukagu esparru eta esparru superficie handia etxe bizitza gehiago egiteko. Baina Zorrotzaurren adibidez, egingo dire 5.000 etxe bizitza, erdia izango da etxe bizitza babestua. Hori nik uste dut berri ona dala. Baina etxe bizitza horietan sartzeko behar da enplegu on bat. Enplegu on bat, proiektu hori edo etxe bizitza hori alokatzeko edo etxe bizitza hori erosteko. Eta beste alde batetik, nik esango nuke, arazo demografikoa daukagula momentu honetan baita ere, eta nahi badugu ume gehiago eukitzea, posible egin behar dugu geure gaztek beraien bizitzako proiektua aurrera eroatea. Hori da geure estrategia, ez da oso argi geratu igual, ze ez da izan behar geure estrategia bakarra, baizik eta erakundeen arteko estrategia. Eta horri buruz hitz egiten ari zarete beste erakundeekin, adibidez alokairuen prezioak geroz eta altuagoak dira, hori nolabait mugatzeko ez dakit proposamenik hitz egin da? Hitz egin da, baita ere Madrilgo legean hitz egin da, ez da erreza momentu honetan hori egitea, nik uste dut egin behar duguna da geure aldetik, geure ondare, etxe bizitzen ondarea handitzea eta era horretan geure gaztei laguntzea. Beste erronka handietako bat, Europa mailan eta mundu osoan, klima larrialdiari nola aurre egin, erpin asko dituen gaia da, baina garraioari lotuta, zintzuk dira Bilbon emango diren aldaketa nagusiak hurrengo urteetan gai honekin lotuta? Bueno, pasaren urtean, jarri genuen abiadura, 30ko abiadura limitea, geure hirian, kotxeentzako, nik uste dut, neurri nahiko polemikoa izan zala momentu honetan, baina hori ipini ondoren esan dezakegu Bilboko haize kalitatea hobea dala, istripu gutxiago dauela, eta istripu horietan ez dago larri handirik. Nik uste dut, azkenean, emaitzak onak direla. Beste alde batetik, bizikleta gero eta gehiago erabiltzea. Momentu honetan, geure Bilbao bizi zerbitzua, nik uste dut nahiko ondo funtzionatzen dela, gehiago garatu behar dugu, baina momentu honetan, ia auzo guztietara, heltzen da, eta gero beste alde batetik
erderaz esaten dana zona de bajas emisiones hori baita ere konpromisoa hartu dugu datorren urtean Bilbon jartzeko olako zonaren bat. Hori baita ere sartu dugu Europa Next Generation fondo horietan geure eskaera alde horretatik doa eta nik esango nuke horiek direla neurri importantenak. Eta ezin dugu ahaztu nola hurrengo asteetan onartuko dugula Bilboko hirigintza plan berria, plan orokorra, eta plan horretan baita ere beraren garapena oso lotuta doa kanbio edo aldaketa klimatikoen aurkako lan egitea. Eta euskarari dagokionean, nola ikusten duzu euskararen osasuna Bilbon, Bilbo hiriburuan bertan Euskaltzaindiarekin hitzartu berritu duzue, hobeto zer izan da euskara sustatzeko hitzarmen hori, baina nola ikusten duzu egoera? Gu lan talan, ez bakarrik Euskaltzaindiagaz, Labairugaz baita ere beste hitzarmen bat, eta gero diru laguntzak gurasoentzako, eta azkenean geure kulturan baita ere, gero eta euskararen presentzia, adibidez. Arriaga antzokian Arriaga antzokiko programazioa begiratzen badugu, ikusiko dugu nola daukagu denboraldi honetarako proiektu oso polita eta oso berria eta oso euskara lantzeko eta euskarari indarra gehiago enteko. Shakespearen obrak euskeratu egingo dira eta geure antzokian egongo direla Bernardo Atzagaren eskutik eta Kalisto Bietoren eskutik. Baina azkenean zein da euskararen erronka nagusina. Euskararen erronka nagusina neure aldetik da euskararen erabilpena. Azkenean geure kaleetan, nik esango nuke gero eta euskara gehiago entzuten dela Bilboko kaleetan, baina gehiago behar dugu. Eta horrek esan nahi du baita ere geure ikastola, ikastetxean, eskoletan, landu behar dugu euskara, baina ez bakarrik klase barruan lantzeko, baita ere jolasean lantzeko, kiroletan lantzeko. Baitu Bilbon momentu honetan hizkuntza oso desberdinak entzuten dugu, izugarrizko aniztasuna daukagu geure kaleetan. Bai, hizkuntza asko, baina segaitik ez guztion artean, nik esaten dut, zubiko hizkuntza bat eukitzea, eta segaitik ez hizkuntza hori euskara izatea. Juan Mari Aburto, Bilboko alkatea, eskerrik asko Hamaika Telebistarentzat tarte bat hartzeagatik. Eskerrik asko zuoi. Eta jarraian, solasaldiari ekingo diogu, tarte bat, eta segituan gaude, Nekane Gartzia eta Begoña Arrastirekin, orain arte. Ireki da epea Biribilbikon matrikulatzeko Bilboko merkataritzan euskararen normalizazioa sustatzeko proiektuan. Izan ere, Bilboko udalak programa horren bidez aukera ematen die merkatariei euskara ikasteko eta beren harreman profesionaletan eta bezeroekin euskara erabiltzeko. Hala, Koldo Narbaizak, euskara eta hezkuntza saileko zinegotziak azaldu du Bilbon euskaraz bizi ahal izateko merkataritzan erabiltzea funtsezkoa dela. Eta zelako garrantzitsua, zelako importantzia daukon, euskara eta merkataritza. Azkenean, Bilbon euskaraz bizi ahal izateko erabili behar. Eta merkataritzan munduan, hori azkenean oso garrantzitsua da. Bi ikastaro mota eskaintzen dira parte hartzaileen mailaren arabera. Oinarrizkoa euskararik ez dakitenentzat edo oso gutxi dakitenentzat. Eta maila hobetzekoa euskeran duten maila hobetu nahi dutenentzat. Bilboko merkatariek argi dute euskara ikastea oso garrantzitsua da eta gero eta gehiagok egiten dute euskaraz. Bai, ikusten da jende asko berak eskatzen dugu, euskaraz atenditzea, da gero eta jende gehiago etorten da. Bai, ez, orain, Aldezarrean adibidez hemen, asko gehiago. Aldezarren hemen ambienti giru, baina nik kasiko 10 urte digona, asko gehiago txen asko, bai.
Gainera, euskarak bezeroarekiko gertutasuna areagotzen du eta horrez gain bezeroen fideltasuna handitzen da. Manolik duela 30 urte ireki zuen gili-gili arropa denda eta berak argi du. Euskerak saltzen du, marketing erraminta paregabea dela aitortu du. Hasiera-hasieratik euskaraz egiten dute dendan eta lehen hitza beti euskeraz dela azaldu du. Horrela, euskaldun gune bat sortu dutela dendan nabarmendu du Manolik. Etxen dugu lehengoko eskueraz, zarrera gentiai, beti lehengoko berba eskueraz, da gero esparaki berberaz, da kartel guztik eta danak pintzen duguenak, eskueraz o bilingüene pintzen dugu. Degon genti, ni pentsau lortu duguela, genti paraki gu hau euskaldun gune moduko bat dala, enda eskueraz egin lekela. Biribilbiko ikastaroen helburua ahozko komunikazio oinarrizkoa lantzea da. Merkataritzan ohikoak diren egoeretarako hizkuntza irizpideak emanez. Interesa duten Bilboko merkatariek urriaren 8 arte matrikulatzeko aukera izango dute. Venga, anima zaitez euskara erabiltzea eta euskara etxea komerzioetan. Bilbon euskalduntzera. Apa, bizi musikazaleak! Gigante gara eta ora hemen ikusiko duzue bideo honetan gure bigarren diskako lehenengo aurrerapen kanta. Sustreak izenekoa. Venga, gonbidaten zaituztet programa hau ikustera, bizi musika 11 telebistan. Izanen! Bidean! Lortzarik! Uizan gabe! Ilutasun ezaba ezinean! Uidazterik ez da! Eta solasaldiari egingo diogu, egunero legez horretarako gaurko mahai inguruan dago Nekane Gartzia, eguerdion. Kaixo, eguerdion. Eta baita ere Begoña Errasti, eguerdion. Eguerdion. Ongetorriak bioi, aspaldiko partetik, koronavirusari buruz hitz egiten hasiko gara, ea den honi buruz hitz egiten dugun azken aldia, izan ere badirudi, itxaropen argia ikusten ari garela tunelaren amaieran, ezta, Nafarroak iragarri baitu, ostiraletik aurrera neurriak altxatuko dituela. Euskal Autonomia Erkidegoan datorren astean bilduko da labia, ez dakigu oraindik oso ondo zeintzuk izango diren erabakiak, baina behintzat aldartea aldatzen ari da, ez? Zer, nola sentitzen duzu zuek? Bai, azkenean txertaketa portzentaia oso altua da, 80% gaude eta azkenean ikusten bakunodermak beba itxiko dituztela,
asteartean labia egongo dela, eta ez dakit Nafarroan bezala izango diren neurriak, baina ja amaitzera goaz, normaltasunera agian osoa ez, baina poliki-poliki ja amaitu egingo dago. Nekanek ondo esan duen bezala, ez? Ia tunelaren azkenengoa ikusten dugun, ez? Baina datuak nahiko ona dira, ez? Ja, bajara 10-tik, hor gaude 8. Nik uste dut, badiela ja, gainera gure gobernuak erabaki hartuko du datuekin, beraz, konfiantza eduki behar da, ez? Hora, prozeso komplikau hau eta gero onerako izango da, ez? Baina ordua da. Ez bakarrik neurriak malgutzeak, baizik eta horrek ekarriko duen guztia, ez? Hainbat esparruetan, eta horietako bat da osasunaren esparrua. Horrez aurreko arreta pixkanaka berreskuratzen joango da, eta zenolako garrantzia izan duen horrek, ezta? Eta izango duen baita ere, nola ikusten duzue? Zuek... Ni pentsatzen dut, ordua dala ja, ambulategia zabalik egotea, nik uste dut beranduegi planteau dala hori, horre nik kritika naiz, ambulategiak itxiera horrekin, ze uste dut zenbait kasuetan ez dela justifikatua izan, edo bestela, badia beste sistemak, hor gizartean egon gara lanien, beste guztio presentzial, ni bentsat, presentzial 8 egun kenduta, presentzial egon naiz denbora guztia, ni hor bai ikusten dut hori oso posa, eta gaina datuak badaude, egon badaude, horrek esan izan nahi du, edo provokatu du, zenbait pertsonaek, berandu igual atendio, berandu hartu sarean, ez? Eta, egoera larrian egon gara ere, eta zenbait erabaki izan dira gure honeago, baina igual ez dute ondo funtzionau. Hori ulergarria da ere, ez da? Baina, eski ambulategiak itxita ikustea, mine ematen du, uste dut hori ona da. Eta gainera ez da bakarrik hemen, egoaldean, iparralden ere, nik uste dut egoera ere onera doa, eta zentsu horretan musukak eta desagertuko direla, ez? Orduan, gure herria, ez? Kontestu osoan, eskerrak, ez? Hobera. Sagardui sailburuak zioen, ez da? Telefonoz bidezko arretak jarraituko duela, baina noski beste aldea ere garrantzitsua da. Hori nola uztartu, ez? Zenbaterainoko garrantzia eman batari eta besteari. Azkenean telefonoa alternatiba hon bat da, baina agian gazteok ez, baina beste jende behar du kontaktua. Batzuk joten dira medikura psikologo moduan, eta arreta hori bueltatzea haientzako oso garrantzitsua da. Barkatu ez behitu, nire herriko medikoa, oso medikoa ona da, emakumea, eta oso keskatuta zegoen, beak esaten zuen, presentzialki behar zuela jendea, beak esaten zuen, igual batek esaten zu telefonoz, oso txartona, ez dakiz, eta igual, baina gehienek, beak, medikoa, herrikoak, esaten zuen, gehienek, pues tiro, ondo, dakiz, eta beak esaten zuen, beak ez duela ikusten telefonotik larritasuna, zenbait momentu batzutan bai, baina behar dutela kontaktua, ez? Eta zentsu horretan nik uste dut oso ona dala. Ibuprofenoa ez da barita magiko bat. Ez hori noski. Hartu ibuprofenoa eta horrekin jungo da dana. Ni arreta telefonikan, gare ondo esan duen bezala, ondo da hau, baina baldin badago ziurtatuta presentziala. Hau da, nik esaten badu, zu, ez dakit, joan behar naiz ez dakin ora, eta zeba txartuak hartu behar dituzu, osasun ez dakiz ere internazional, horretako bai baliogarria da, telefono, baina ez gaixo nago, gero hor gertatu dira gauza asko, bajak izan dira, impresionantes, nik uste dut hor egondala telefonoak suposatu izan du, nik uste dut deskontrol handia. Agian bebai aprobetsatu beharko dugu teknologia, ez? Baldin nahi badute presentzial moduan ez egitea, ez dakit, igual, app berri bat webcamekin, edo ez dakit, pizkanaka teknologia amoldatuko beharko gea, ez bakarrik etxean egoteko. Uste dut lehen komentau duzu modun,
kontuz adineko jendearekin, kontuz teknologia eta acceso eta kontuz, porque, a ber, danok ez gaude prestauta, incluso internetez ordua hartzeko, hori ondino falta zaigu asko gure herrian. Hau oso gaztia da, eta orduan, bueno, ja, berak kontrolatzen ditu teknologia, horiek. Eta baita ere, hilo honetatik ez Jaurlaritzak esan du dagoeneko lagunduta joan zaitezkela medikuarenera edota ospitalera, eta hori ere bada pandemian zehar puntu garrantzitsu bat kezka handia sortu duena eta dramak ere sortu dituena azkenean, ezta? Zalantza barik ez. Maskara hori badirudi dela izango dela azkena joaten izango dena, naiz eta Ipar Euskal Herrian lehen hezkuntzako aurrek astelehenetik aurrera maskara gabe ibili daitezkeen, baina hemen ez dirudi gauza horrela etorriko denik behintzat momentuz. Nola ikusten duzu zuek azkenean maskararen erabilera hori? Niri pertsonalki kostatuko zait, baina gero, klaro, ez daude emakume, txertatuta guztiak, klaseetako txikitsuek, azkenean uste dute txertaketa bakarrik 12 urteraino heltzen dela, eta musukoak entzen baldin badute ikusi beharko duke zer gertatuko den, hemendik 15 egunera arte, baina, bueno, ikusiko da bai. Nik uste, garraio publikotan erabiliko dugu hilabeteak eta hilabeteak, hori seguru leku itxietan ere, nik uste dut horre poltsan eraman beharko dugu musukoa denbora, ez? Baina, kentzea eta normalizatzea ona da, ez? Muga bada, ez? Azkenean hemen, zeo zer jarritza, zenbait pertsona igual ez duzu ezagutzen, kaletik. Baina seinale hona da. Pertsona asko, gorrak direnak behar dute besteen ahoa ikusi. Azkenean bakarrik pentsatzen dugu gure problemetan, baina gu privilegiatuak gara. Nola baiteko normaltasun batera heltzen ari gara, hori da behin eta berriro errepikatzen ari diren mezuak, baina ekonomikoki ere hori alase da, hori alase ikusten duzuen, normaltasun batera heltzen ari gara? Nik uste falta dela. Nik uste momentuan pentsatzen zen, baina apur bat hobe, baina ez da bakarrik datuak, ez? Nik uste dut enplego datuak, nik uste dut begiratu behar dela, ze sektor ekonomikoetan gora goazen, nik uste dut industrian badagoela akatze handi bat hor, gure herria beti izan da industriala, nik uste dut beste sektore batzu jorratu behar, baina turismo ezin da, gure sektore bakarra izan behar, ze bestela akabu, ze turismo bakigu oso aldakorra dela, nik uste dut hor, hausnarketa sakona izan behar dela, naiz eta datuak, hain txarrak ez izan. Ikusiko dugu zer gertatzen da Txinako horrekin ere, baina krisisaldiak azken baten historiaren parte badia, ez? Erteak... Aipatu dituzu erteak, ni oso kezkatuta nago erteak amaitu ondoren zer gertatuko da. Enpresak itxiko dute, kaleratxak emango dute, azkenean 2022 ez da izango aurte oso ona zebentzat orain. Gauzak, kezkagarriak daude eta... Gehiago, gauzak mahai gaineratzeko, baina adibidez baldintza laboralak txarrera joan dira. Eta hori argi eta garbi ikusten da, lansariak ez dira igo, konbenioak ez dira berriztu. Nik uste baditugula datu asko planteatzeko gaur eguneko egoera laborala, eta hori ekonomiarekin bat lotuta dagoela, noski. Baina nik uste momentu ere aprobetxau dela, zenbait enpresetan, zenbait ezin dut esan guztietan, baina nik uste orokorrean, hain txarto egonda, hor langileon baldintzak txarrera joan diela, eta hori ere kontuan hartu behar da. Eta bereziki gazteen eta, zer esango dugu ja kolektibo guztietan, prekaridadea, emakume, bai. Baina
pentsau behar dugu gazte pertsona batek lana topatzen duenean, behar duela proiekzio bat, behar duela segurtasun bat, behar duela, irabazi normal bizitzeko. Segurtasun horrek oraintxe bertan ematen digu lanpostu bat edukitzeak. Duela gutxi, behintzat, gutxienekoa ez, duela gutxi hemen magazinean gaur izan dugu ekonomialari bat, Julen Bollain, eta berak oinarrizko errentaren alde agertu da. Zuek nola ikusten duzu? Utopikoa ikusten duzu oinarrizko errenta hori ez hartzea? Ikusten duzu arazoei aurre egiteko modu bat izan litekela? Utopikoa izango zen ala ez, baina beti pentsatzen dute ekonomi mailan nola esan, beti dirua ematen digute langabezian bat gaude ala ez. Eta zergatik, dirua oso ondo dago, baina zergatik ez dute inbertsio bat egiten formakuntzarako. Dirua ondo dago, behar dugu, baina pauso bat gehiago, ezin dugu etxean geratu dirua jasotzen, ez formakuntza, orain teknologia arloan jende asko behar dituzte lanpoltsak betetzeko, eta pauso bat. Zuk uste duzu ez direla bateragarriak diru laguntza bat eskatzea eta aktiboki edo sujeto aktiboa izatea lan bilaketa horretan edo hezkuntzan nolabait diru laguntza hori jasotzeak paralizatzen gaituela edo? Batzutan bai. Eta, klaro, ondo dago Julene planteatuta dutena, baina, klaro, azkenean badaukagu dirua, baina zer egin. Azkenean enpresek bebai behar dute jende formatuta eta dirua ondo dago, baina ez du betetzen dana. Baina aldiz, bizitzako esparru, lehentasuneko esparruak asetzeko adina diru izango bagenu, horretarako impulso handiagoa adibidez izan liteke? Ni honekin dut harremanen bat, alde batetik pentsatzen dut. Bai, eta benetan sinesten dut zendoki, ez? Botere publikoak eta ziurtatu behar dutela jendearen bizimodu, hau da, duintasuna, ez, bizi eta hori, eta hori pentsatzen dut, eta horretako izan behar dira zerbitzu sozialak, izan behar dira laguntzak, izan behar dira hor, ez, pobrezia zen, egoera txarrean dauden pertsonak, ez, lagundu. Honi hor, beretan sinesten dut. Gertatzen dana, gero, olako sistemak aplikatzen direnean, nik faltan botatzen dut, aurreko kasuetan ikusi danez, faltan botatzen dut, benetan ez izatea helburu finalista bat. Baizik eta, nik uste dut, neka apuntatzen zuen hortik ez, baizik eta beste prozeso batera. Zeka, dirua kobrau, lehenengo momentoko asetzen ditu, behar horiek eta oso ondo dago hori, ezin dugu onartu gizarte bat hain banatuta, baina ere izan behar da helburuarekin. RGI horrekin izan zen, teorikamente gero lanpostua lortzeko eta hor prozeso bat izan behar zela, baina ez da holan gertatu. Orokorrean. Orduan, karo, zatea, eta beste herrietan badago tendentzia diferenteak, baina ikusi dugu txarto administratu den herrietan, belaunaldiak badirela ja horti bizitzen. Hori Ameriketan gertatzen da zenbait lekutan. Baina, gero dituela gaiak, ez da? Guzti heldu behar zaila. Hori da, eta beste batzuetan ikusten da, barriz, badala prozeso bat. Hor administrazioa izan beharko zen, oso aktiba, provokatzeko jendea, azkenean lana topau eta duintasunez bizi, porque nahi dugu lan egin, gurea ordaintzeko, motivazioa bebai falta da. Claro, falta da, eta gainera gizartea aktiba izan behar da zentzu horretan eta produktibidadea auki behar du. Orduan hor,
olako proiektuak planteatzen dienean, nik beti izaten, bueno, baina zeintzuk izango diren mekanismoak, hau ez bihurtzeko olako karidade ulertzen dira, bueno, badu poltsa bat, badakit betirako dala eta mantentzen dut, ez? Bueno, hor ditu nik beti zalantzak, Bai, beti burokrazia, bai, Jesus. Bai. Beste erronka handietako bat da klima aldaketa. Nola ez, behin eta berriro entzuten duguna, behin eta berriro agenda guztietan dagoena. Ikusiko dugu zer pentsatzen duen kaleko jendeak gai honi buruz. Parke eolikoen gaia pilpilan dagoela, kalera irten gara Arabarren iritzia jasotzera. Batzuei kezkagarriak iruditzen zaizkie haize errota horiek ekarri ditzaketen ondorioak. Beste batzuek aldiz proiektua babesten dute. Parke eoliko haiek hasieran ona iruditzen zaigu, baina momentu honetan txarra dire naturarentzako, ezta? Txori asko eta animale asko hil dute, eta ez daki, baina nondik aterako dugu energia, eta gainera momentu honetan argia, gero eta gehiago garaztegia dagoelako, baina, zoritxarrez, mendi asko apurtu edo desegin egin dutugu. Gizarte honeko arazo handiena da energia. Claro, ez ditugu nahi ezagutzen ditugun iturriak. Probatu behar dugu herriak. Dakarten ondorioak oso gogorra dira, jakin behar dugu zein neurritan balantza baten jarri eta egokiena erabaki. Egin beharko genuena da jende guztiak, bakoitzak, energia gutxiago gasta. En principio, cualquier alteración que sirva para entorpecer lo que hasta ahora hemos disfrutado de la situación de lo que es el monte, pues la verdad que es negativo. Pero sin embargo, bien ordenado, bien coordinado y tal, pues también es positivo. Que es una cosa que necesitamos. No tenemos, nuclear no queremos, que es normal, de carbón tampoco. Pues de algo tenemos que quitar la electricidad. Creo que teníamos que ser autosuficientes. En la zona que vivimos hay mucho viento y que sería una cosa que tendría que promocionarse más. Eso y las placas solares. Ez dut uste ezer onik aterako dugunik handik, etekinik ez dut ulertzen, eta nahi askotan juten naiz mendira eta niretzako oso kaltegarria izango litzake. Uste dut beste bide batzuk jorratu behar direla. Hazita itsasotik, eta eguzki sistema hobetzen, uste dut beste bide batzuk jorratu behar ditugula. Ez dugu inbertsiorik egiten alde horretatik, bilatzen ari dena iruditzen zait oso kaltegarria gauza askotarako. Hegaztietatik hasita, sistema ekologikoa pirkutara jungo litzateke, ez dakit, eske oso gaizki iruditzen zait. Hor ikusi dugu jendearen ahotsa, klima aldaketari dagokionean, energiaren alorrean dauden erronkei buruz hitz eginez, eta baita ere eolikoak bai, eolikoak bi, dikotomia hori berriro ere mahai gainean jarriz, izan ere Arabako parke eoliko batzuk orain bertan ez dira egingo. Denbora gutxi falta zaigu, beraz, ahotsa emango dizuet bakoitzari, eta harin batean bazuen zer pentsatzen duzuen azaldu? Honi buruz, gai komplexua da. Bai, oso komplexo, eta nire ustez ez dago soluzio bakarra bat. Nik uste izan behar direla aspektu ezberdinak, benetan gure beharrei erantzuteko. Baina ere itxasokoan nik uste dut apuntau duela bat interesgarria. Dana dela ematen dutenikoki hori oso komplexua da eta urte asko beharko ditugula horretako. Baina, bueno, ez dakit. Baina esaten un paraleloki ere nik uste dut badagoela sensibilizazio bat gizartean ere, ez? Eta hori egiten ez dugun bitarten, ez badugu kuestionatzen gure bizimodu, ez badugu aldatzen, gure behar askotan beharrezkoak ez dienak, ez badugu hori egiten, nire zaila ikusten du soluzio bat. Errazena da nuklearra batzuk jarri,
hori errezena, ez? Baina ematen du, baina dana dela Europan, Frantzin, badago, nuklear pillo, hau ez da... Bai, azkenean energia behar dugu eta nik ulertzen dut inork ez du nahi bere etxe bat badaukazu nuklear bat egotea edo parke eoliko bat, baina pizkat hipokrita gara. Ze, ze egingo dugu beste herritik energia ekarri, herri horri ez zaio inporta kontaminatzea, eta guri erosten badugu, ez dugu gure herrian klima aldaketa egongo, ez. Hausnarketa hauekin geldituko gara, eskerrik asko Nekane eta eskerrik asko Begoña beste behin gurean izateagatik, eta tarte bat, eta jarraian itzuliko gara eguneko albiste nagusiekin Carolina Suárez lankidearen eskutik, ondo izan. Deportes arrasatetik, hasi gaitezen berriro aurkezten bizi musika saiorako. Hau Hamaika Telebista. Lagun, hasi gaitezen berriro